Ekimen hau Sakanatik oso onuragarria ikusten dugu. Batetik Sakanako herri ohitura eta turismo arloak pixka bat ezagutzera ematen dituelako. Honekin batera, ondoko herrialdeekin komunikatzen dituzten bai bide eta bai galtzada sareak balorean jartzen ditu eta balortza jortzen ditu, bai Bernoako galtzada eta bai Sakanako Doneiaukeko bidea. Bide hauetan barneratzean historiaren berreskurapena dakarkigu burua. Sakanako bideetan zehar baitzen nun ematen ziren produktuak kostalderantz. Gero, bestalde, honelako ekimenak ere ematen diren elkarlanak erakundean arteko erlazioak sendotzen ditu. Bai Albaola eta bai Plazaola emandako sinergiak probetxagarriak izango bai dira. Azkenean azpimarratu ere, behar ekimen honek iraiak 18an Irurtzunen azokan ematen den filosofia bera duela. Bai bertako produktua eta bai bertako ganadu arrazen babesa aurrera ematen duelako. Gu beti sinistu dugu ondarea ez dela gauza bat vitrina batean dagona, baizik eta ondareari bizi eman behar zaiola. Eta nik uste dut hortan bat egiten dugula hemen, adibidez Sakanan sekulako arrotasuna dago eta nabaitzen da herrien identitatea eta mantendu nahi dela, bai bertako produktuak ekoizten, bai bertako basoak zaintzen, hori hortan ere guk ere badakigu. Eta nolabait gurdibide honek hortarako uste dugu oso lanabez importantea izan daitekela. Eta jakina guk horrekin ere lortu nahi duguna da giza harremanak sendotu. Momentu honetan egia giza harreman horiek sendotzen Burgosko jende honekin, alkitrangileekin eta gurdizaleekin, eta ere bai, jakina, harremana badaukagu, giza harremana ere badaukagu Sakanako jendearekin. Sakanako jende pila bat egon daia ere San Juan Baleontzia ikusten, eta uste dugu azkenean nahi gehala danak, harreman horien bitartez, ausartuko nitzak esatea San Juanaren sendia edo familia nolabait osatzen egiala danon artean. Eta guretzat unkigarria da hemen artea. Eta esan nahiko nuke ere bai, alde teknikoa nahi bada aipatuz, egingo diran etapa guztiak, izango dirala, ez dira izugarri luziak, hau da 16-22 kilometro artean daudela, eta idien abiaduran joaten dela, hau da, nahiko amantxu, orduan guk bihotzez gonbidatu nahi dugu bertako biztanleria guztia parte hartzea. Ez da izan behar sekulako ibiltari trebea, bota jantzi eta espontaneoki bildu daitezke bat egin dezakete gurdibidearekin eta ongitorriak izango dira. Sakanara gurdibidea Arabati barrena iritsiko da. Irailaren 10ean, larunbata dela, iritsiko da Sakanara, eta lehenengo herria Ziordi izango da. Orduan pixkat azalduko dizuet, Sakanako herrietan zein programazio osagarri aurre ikusten den egitea. Irailaren 10ean bertan, Ziordin harreratxoa izango da herriko plazan, festekin batera egingo gurdibideak. Gero Ziordiatik Olaztira jarraituko du gurdibideak. Horretan, Olaztitikan Altsasura jarraituko du gurdibideak eta helmuga herria egun horretarakoa etapa horren bukaera Altsasun izango da. Ordu biak aldera iritsiko da gurdibidea Altsasura, baino harrerako ekitaldia eta bertan prestatutako programazio osagarria dana atxaldez izango da. 4:00 izango da juntagizoa edo elkarteratzea plazan, atxaldeko 4:00 eta jarraian harrera eta harrera ofiziala indagero atxaldeko 6ak inguruan Albaolako xenda interpretatiboa edo badago Altsasun dantzalekuko egunean bertan bisita gidatu bat izango da Albaolakoen eskutik. Orduan, gonbitea luzatu nahi dudanai parte hartzeko. Gero, hurrengo etapa, irailaren 11 izango da, igandea, Altsasutik abiatuko da, goizeko 8etan, eta San Pedrotik barrena,
gero errepide zaharrarekin bat egingo do Urdiainen eta jarraituko do Urdiain, Iturmendi, Bakaikuraino. Bakaikura 10:30 aldera iritsiko da Gurdibidea, bertan harrera izango da plazan eta Agustin López de Zubiria artisauaren eskutik ilarrontzi bat edo erratz artisanal bat ingo da, berak ingo do zuzenean eta momentuan eta Gurdibidekoei eskaini ingo zaio, oparitu ingo zaio. Vale? Gero Bakaikutik Etxarrira jarraituko do Gurdibidea, 12etan aurre ikusten da iritsiko dela Gurdibidea Etxarrira igandean eta Gurdibidea plazaraino sartuko da. Plazan harrera ingo dio udalak, zanpantzarrak egongo die baita ere, auzate izango da, zorri azoka egongo da baita ere goiz horretan Etxarrin, eta erakusketa bat egongo da plazan baita ere txalupasik arretaz, Burgosen egondako erakusketaren panel batzuk ekarriko dira Etxarrira, eta Etxarriko plazan egongo dira panel hauek. Gero Etxarritik, aurre ikusten da Etxarrin ordu pare bat egotea Gurdibidea, eta gero Arbizu aldera joango da Gurdibidea. Arbizun San Juango ermitan ingo zaie harrera, bertan herriko trikitilariak egongo die, txistorgileak, harrera bat ingo zaie San Juango ermitan. Herri guztia gurutzatuta geho, lakuntza pasako dute, arruazu, eta Uarte Erakilera iritsiko da Gurdibidea, eta etapa horren bukaera Uarte Erakilen izango da. Ez dakigu ordu zehatza, txaldeko 5ak, 6ak, olamozko zerbait izango da. Uarte Erakilen harrera izango da Erdi Aroko zubian, Arrizko zubian, bertan izango da Gurdibideari harrera, eta horren osteran, harrera eginda gero, Zamartze eta Arakilgo erdietatik barrena, Santiago Itsasperriraino iritsiko da, Gurdibidea, Egiarretaraino. Santiago Itsasperrin, bertan egingo da harrera ofizial bat, txalaparta doinuak egongo die bertan, 11etako bat, eta Santiago Itsasperri ermita ikusteko aukera egongo da, eta bisita labur-labur bat egongo da baita ere bertan. Sakanako Donejako bidearekin jarraitzeko. Eta honen jarraian, Lakturale bertan onduan dago, eta Lakturalene bisita gidatu labur bat ingo da. Lakturalen bukautakoan, Gurdibidea jarraitu ingo do, Irurtzunaino iritsiko da, eta Irurtzunen izango da bukaera, etapa horren bukaera. Hemen bertan, plazan ingo zaio harrera, ordu bat eta laurden inguru horretan aurre ikusten da iristea, Gurdibidea Irurtzuna, eta arratsaldean seguramente konfirmatzeko zai gaude, Forjas Brunera bisitatxo bat baliteke egitea, Gurdibideko parte hartzailean dako, baina orain dio konfirmatzeko daukegu. Orduan, gonbitea luzatzen dizuegu, ekintza guzti hauetan parte hartzen, lan handie indegu honetan, bai guk eta bai plazaolako lagunek, eta orduan gonbitea luzatu nahi dugu jendeari parte hartzeko, Gurdibideari jarraitzeko, ekintza hauetan parte hartzeko, eta eskerrik.